dut entzuten musika. Igual la quitamos. Bueno, la dejamos de acompañamiento así bajita, que nos dé un poquito de rollo. Venga, ya. Vale, listo. Orduan, es que tengo un retraso de como de un minuto de lo que yo hago a lo que lanza el YouTube es este. Así que a veces hay unas pausas de que estoy esperando a ver si funciona lo que he hecho. Eh, ya, musika ya kenduta dago. Kenduta, bai, guztiz kenduta. Ahora me estoy oyendo. Tengo un retraso mental. Bueno, hasiko gea, eh, aurreko mikrotutorialetan ikusitakoarekin. Bueno, programa ireki dugu. Seguramente izango duzu bertsio berriago edo zarrago bat, baino, bueno, bertsioa ikusteko hemen en About, hau da, la versión 15.1.2. Horrek esan nahi du, pues que es el CC 2018, hemen, aipatzen den bezala. Ez du asko importa, ze orain ikusiko duguna osantzekoa da bertsio, azkenengo bertsio guztietan. Osea, que a menos que izango bazenute aspaldiko bertsio bat, en plan, jo que sé, After Effects CC edo CC aurretiko bertsio bat, ja CC-tik aurrera osantzekoa dira. Osea, aldatuko ja gauza txiki batzuk, baina orokorrean gaur ikusiko duguna osantzekoa izango da. Bueno, programa ireki dugu. Hemen daude leioak, badakizue konfiguratu dezakezue interfaz nahi duzuen moduan, oso horretxa da, arrastratuz, mugitu dezakezue, a ber, hemen dago audio bentana hau, eta leioa mugitu nahi badezue lekbonetara, hor pizten dira anklaje edo atxikitzeko area batzuk, nun esaten dizu ze leio horren ze izkinera pegatuko den. Adibidez hemen, edo goiko partean kasu honetan vertikala denez desagertu zait bestea, ez? Baina, bueno, onera mugitzen bade, voltatzen naiz. Gauzak hobeto ikusteko kenduko ditut leio batzuk, adibidez audioarena, gaur audioarekin ez geha asko sartuko, hasi que kenduko eta audio leio hau, eta bueno, orain ja pixka bat hobeto ikusten dugu. Bueno, urrengo pausua, konposaketa berri bat egitea, hau nahi eta nahiez egin beharreko gauza da. Eskubiko botoia, komposizion nueva, eta hemen betikoa agertzen zaigu, izena jartzeko leioa, ariketa bat izena, ipiniko diogu, hemen ezaugarriak, tamaina, son los presets, orain daukat en 4K, baino erabiliko dugu 1080 progresibo, 25 fotogramas, gure kamera arruntak manejatzen duten fotograma tasa eta irudi tamaina izaten da. A no ser que igual badaukazue 4K grabatzen dituzten kamera horietakoak. Kasu horretan begiratu zuen kameraren manuala eta bilatu grabatzen duen formatuaren ezaugarriak. Hemen ez badia agertzen, si no es un preset de hori, ez baldin bada DVC Pro, HD, beti eskuz, mugitu dezakezue, tamaina, zabalera, altuera, proportzioa mantentzeko sakatzen duzu hemen, eta beti proportzio berdina mantenduko da, hau da, zabalera edo altuera mugituz, proportzionalki mugituko du beste dimentsioa, eta ni eskura sartuko dut 1920 por 1080 dela gure tamaina. Ze leioa ez da ikusten?
Zer gertatzen da? Igual audioa irudia baino azkarra juten da? A ber. Ah, leioa ez da ikusten, egia da. Que bueno, leio fantasma bat da. Egingo dut este era batera. Egingo dut. Kapturatuket bentana osoa. Eta horrela uste dut konponduko dugula. Vale. Uste dut horrela konpondu dela. Eskerrik asko, Ibon, abizatzeagatik. Hau da, ariniz erabiltzen errealizazio mai bat, eta batzutan horrelako gauzak egiten ditu. Vale. Bueno, jarraitzen dugu, orain leioa ikusten da. Así que ja, bueltatzen gea. Hemen gaude, komposizio berria, ariketa bat, izenburua, komentatu duguna, hemen presets, 24-25 fotogramas, hemen tamaina, hemen proporción de aspecto de pixel. Hau da, normalean guk erabiltzen ditugu pixel kuadrao, karratua, baina, bueno, badaude hor beste formatu batzuk munduan, eskope, widescreen, telebistarako batez ere erabiltzen zirenak bere garaian, bueno, gaur ere sistema batzuk erabiltzen dute pixel karratu ez den formatuak, anamorfikoak, eta bar da, eskope eta irudi zabalagoak lortzeko, bueno, pixelen proportzioa aldatuz. Un rollo, interesatzen bazaizue, sartuko gara noizbait, horri buruz hitz egiten. Hau resoluzion, ez du zer ikusirik esportatzeko edo lantzeko resoluzioarekin, baizik eta ikusten dugun resoluzioa, eta gainera hau edozein momentuan lan egiten gauden bitartean aldatu daiteke. Normalean, atope usten dugu. Hemen, ze timecode edo ZTC-an hasten dugun konposaketa, normalean 0 utziko dugu, baino baliteke erabilgarria izatea beste zenbaki batekin hastea. Pues por sinkronia, sekuentzia luze bat baldin badaukazu eta hor barruan konposaketa ezberdinak sartuta baldin badituzu, igual interesatzen zaizu hasierako timecode hori, barruan dagoen konposaketaren dagoen lekuko timecodearekin koinziditzea. Baina horrelako gauza berezietarako da, eta normalean 0 utziko dugu. Eta hemen iraupena. Iraupena, pues, gauz honetan, 20 segundu, utziko dugu, hau dira, horas, minutos, segundos, eta frame. 10 segundu. Eta bukatzeko, fondoaren kolorea. Hau ez da inoiz izango kolore solido bat. Hau da bakarrik visualizatzeko aurreikusteko egiten ari zareten lana. Baino renderizatzean beti fondoa transparente edo kolore lau bat izango da. Baino hau da visualizatzeko egiten ari zarena. Kasu honetan, bueno, arroxa jarri dugu. Bueno, arroxa, baina ikusi, gezurrezko fondo bat dela ikusteko, hemen dagoen botoitxo honi eman ezkero, ikusten dugu ez dagoela ezer, transparentea dela, ez? Kuadrikula hau beti esan nahi du fondo transparente bat dela. Bueno, aurreko tutorialetan ez dugu asko landu, ez dugu ezer ikusi botoi hauei buruz. Así que aprovechatuko dugu repaso azkar bat egiteko. Bueno, hau da ze tamainan ikusten ditugun gauzak. Hau da, nik hemen sortzen badet egingo dut horrela borobiltxo bat. Horrela, gero ikusiko dugu gauzak nola egiten diren, Gaur bertan, gaurko tutorialean ikusiko dugu. Baina, bueno, egin dut la bandera de Japón.
Ba, orain gaude, aurre ikusten pantalla al 50%. Honek esan nahi du, ze botoi zer? Ez dakit nun zauden, amaia. Ez da ikusten, haunditu pantalla jarri kalitate handian eta betaurrekoak mesedez. Hemen, arratoiaren borobila emanez, egin dezakegu lupa bezala, haunditu eta txikitu. Eta hemen, ikusten duzue, ehuneko zenbatera ari garen ikusten pantalla. Urruntzen bagara, al 12, al 6, al 25, eta gerturatzen bagara, 50, al 100. Al 100 da pantalla honek erakusten duen baino handiagoa, porque 1920 por 1080 erabaki dugun konposaketaren tamaina da nere pantaiaren tamaina osoa. Ari naiz ikusten ez dela, bai, kuadrikula ikusten da, ez? Zer, ari naiz txikian ikusten hemen emisioa eta ematen du kolore plano, gris plano bat dela, baino vale, ikusten da. Osondo, ordun, mugitzeko edo arratoiaren botoia, edo hemen eskuz al 15, oso txikia, al 100, edo handitzeko, pues hasta el 1600. Eta horrela ikusten dugu zatitxo bat. Normalean ikusteko ondo zerra egiten ari garen, daukago botoi hau, el fit egiten duena da, enkajatu gu daukagun tamainan. Enkajatzen du, eta naiz eta lehio hau handitu edo txikitu, beti ikusiko dugu gure konposaketaren 100% dena. Naiz eta txikiago edo handiago. Baina beti enkajatuko du pantalla osoa gure lehio horretan. Oso importantea da hori. Bueno, botoi honetan ez gea sartuko, hau ja sartzen gea rollo estereoskopiko, monoskopiko, 3D egiteko, eta, bueno, momentuz ez gara fregau horietan sartuko. Bueno, eta hauek ere ez da momentua, baino bai, hau niri oso erabilgarria iruditzen zait. Boton honek erakusten digu giak eta reglak eta horrelako gauzak. Adibidez, lehenengoa da txuleta bat. Txuleta bat esaten diguna safe area zein den, erdi safe area da kanpoko lauki hau. Gaur egunean egia esan YouTube, Instagram eta horrelako dispositiboetarako hau ja ez daukain beste garrantzia. Baino telebistarako lan egiten genuenean oso garrantzitsua zen margen hauek errespetatzea. Ze karo, zu testu bat sartzen bazenuen barruko marra honetatik baino kanpoa alderuntz, seguramente emisioan pantailatik kanpo gelituko zen. Ze telebista txikietan informazio asko galtzen zen. Gaur egunean ez da garrantzitsua, baino bai oso erabilgarria dela proportzioak eta pantailaren erdigunean non dagoen jakiteko. Hau da kuadrikula bat, gauza bera egiten du, da para gauza kolokatzeko erabilgarria izan daiteke, eta kentzen da horrela. Hau gauza bera, pero más detallado, con más grid, gauzak ikusteko, aber ze distantzietara dauden gauzak, simetriak lortzeko, eta bar. Eta gero badaude aukera ere enkajatzeko, ez? Iman bat badaukate bezala, atrakzioa sortzeko, zu mugitzen ari zaren objektu eta dauzkazu gien artean. Giak, aipatu dugu, giak ikusteko sortu behar dira. Eta giak sortzeko regla hauek behar ditugu. Regla hauek markatzen digu zenbat pixeletan, unitatea da pixel.
Hau da 00 eta iristen da hasta 1920 por 1080 kasu honetan. Jarri dizkiogun neurriak. Arrastratuz, sortu ditzazkegu gidak horizontal eta vertikalak. Eta hau oso guai dago, adibidez, mugitzeko borobil hau gida baten norabidea jarraituz, badauka hor atrakzio engantzatzen zait. Eta oso horrexea da, norabide hori mantentzea. Gauza bera horizontalean. Hau da, erabilera bat, baina baita ere, erabili ditzazkezu giak, neurri bat zeinten jakiteko, borobila honek dauka, ez dakizen bat pixel altuerakoak, eta orduan, beste kopia berdina egiteko, egingo nuke beste kopia bat, eta horrela ziurtatzen naiz, tamaina berdinekoa dela. Por ejemplo. Vale. Botoitxo hau da, maskarak ikusteko edo izkutatzeko. Zer da maskara bat? Maskara bat, ari naiz marrasten maskara bat. Kasu honetan, ari naiz egiten, hau ez da maskara zehazki, baina eredu bezala balio zaigu. Hau da forma bat, hor sartuko aurrerago. Hau da forma, baina botoi honek egiten duena da, piztuta dagoenean, erakusten digu inguruko linea, perimetro guztia markatzen duen linea, eta tiradoreak modifikatu alizateko edozein forma edo maskara. Eta molestatzen badigu gero lanean jarraitzeko, itzaltzen dugu eta desagertzen dira. Vale. La cámara de fotos. Atenzione. Entzun. Ez dakit entzungo duzuen. A ver, os voy a subir el volumen del hemengoa. Atenzione. Entzun duzue? La cámara de fotos. Pues la cámara de fotos balio du argazkiak ateratzeko, sorprendete. Orduan, lehenengo fotograman irudi hau baldin baneukan, eta bigarren fotograman irudi hau baldin badaukat, eta jakin nahi baldin badet, nola zegoen lehenengo fotograman, baldamenean dagoen botoi honetara juten naiz, eta atera dudan argazkia ateratzen zait. Da como hacer una captura de pantalla, baino programaren memorian gelditzen da. Eta batzutan oso erabilgarria da ikusteko ze aldaketak egon diren, edo exactamente irudi bat konposatu nahi badezu, plantilla edo kalko bezala erabiltzeko. Botoitxo honek, hemen oso azkar egingo dugu. Normalean RGB-en usten dugu. RGB-en ikusten dugu pantalla honetan 3 koloreak. Red, green and blue. Erak ezakegu, por lo que sea, batzutan interesgarria izan daiteke gorria ikustea, edo kanal gorria ikustea, edo kanal berdea ikustea, edo kanal urdina ikustea. Edo bakarrik transparentzia ikustea. Beltza dena, transparentea da. Nik orain irudi honi transparentzia jaitsiko banioke, geldituko litzateke erdi grisa. Hau, igual kromak egiteko eta horrelako gauza teknikoagoak egiteko, igual erabilgarria izan daiteke. Hemen ere, el RGB, pero con el croma. Eta hemen azkenengo opzioa, hori ere preferentzietan aldatu daiteke, kolore gestionatzeko, programari ze kolore sistema aplikatzeko.
horretan ere ez gara sartuko, baina, bueno, hemen daude los bits por canal, kontuan hartu, gero zetaten zenbakia handiagoa izan, kalitatea handiagoa izango dela, renderra askoz luzeagoa izango dela, eta artxiboen pisua askoz handiagoa izango dela. Así que, a no ser que queráis una calidad de degradado extraordinariamente fina, normalean, a 8 bits, vamos que chutamos. Vale, borratzen du hau, joaten gara hemen, RGB, urrengoa, resoluzioa, lehen ikusi duguna kanala edo komposizioa egitean, ez? A full, gerturatuko gea, hobeto ikusteko. Hemen gaude ikusten a full, hemen gaude ikusten erdira, a un tercio o a un cuarto. Horrek zer esan nahi du? Kalitatea galtzen dugula, baino prozesamendua askoz azkarrago izango dela. Hau da, ordenagailuari askoz gutxiago kostatuko zaio renderizatzea edo aurre ikustea, previsualizatzea lantzen ari dugu. Orain bi pelota ditugunez, ez dago diferentzia handirik, baino ehundaka geruza dituzunean proiektu konplejoekin beharrezkoa da batzutan kalitatea jeistea y hacer un render rápido, ikusteko nondik nora mugitu diren gauzak edo ze abiatura daukaten, eta hori era azkar batean. Urrengo botoia, región de interés, betiko historia. Gauza asko ditugunean edo efektu asko eta ordenagailuari kostatzen zaionean gauzak mugitzea, erabaki dezakegu bakarrik zati bat, konposaketaren zati bat renderizatzea. Que igual interesatzen zaigun area hau da. Orduan, selekzionatzen dugu, esaten diogu renderizatzeko, eta nola gainontzeko guztia estalita dagoenez, eta ez du prozesatzen, askoz azkarragoa da hori, previsualizazioa edo erakusteko modua. Urrengo botoia, lehen ikusi duguna, transparentzia on, transparentzia off. Ikusteko, jakiteko fondoan zerbait dakagunik edo ez. Kasu honetan, naiz eta arroxa hau izan, ez daukagu ezer. Da fondo guk konposaketan erabaki dugun fondoa. Hauek dira kamarak, momentuz kamarekin ez geha hasiko, baina bueno, jakin dezazuela aukera dagoela kamara virtualekin jolasteko. Sakontasuna, profundidade campo eta gauza asko egiteko. Hemen atal honek interesa dauka kamarekin jolasten denean, baina bueno, jakin dezazue aukerak daude goitik ikusteko, kamarak grabatzen duena ikusteko, eta aldi berean izan ditzazkezu lau vista de un lado, de la derecha, de la izquierda, de arriba y de la cámara, adibidez, da dena konfigurablea da. Baina, bueno, de momento utziko dugu, una vista y tal cual. Hau da, lehen esan duguna relación de pixel eskarratua baldin badaukagu, ikusteko karratua, doren dagoen bezala, edo sakatu ezkero, ikusiko genuke eskope edo estirao, ez? Porque serían píxeles errektangularrak. Hau importantea da, azkenengo botoia hau, dia previsualizatzeko modu ezberdinak. Adaptative resolution, ni daukan aukera honetan, gauzak mugitzen direnean, mugitzen ikusten ditugu, baina ezin badu kalitate osoan eman, programak automatikoki egingo du kalitate jeitsiera pixka bat askartzeko previsualizazioa. Hori ez da gertatzen, final qualityn jarrita baldin badaukagu. Honek, naiz eta gauzak mugitu, ez digu erakutsiko kalitate osoan prozesatu arte.
batzutan interesgarria izan daiteke ikusteko ondo egiten ari garena, baina adibidez, interesatzen bazaigu mugimendua baldin bada, pues igual hobe da eukitzea en Adaptive Resolution. O incluso el fast, que directamente es calidad mínima para aprovechar los recursos al máximo. Edo incluso en wireframe ez dugu ikusten objektua, baizik eta kontornoa bakarrik. Eta berdin landu dezakegu, naiz eta barruan zer dagoen ez ikusi. Honek ez du ia rekurtsoak kontsumitzen. Eta bueno, hemen manualki aldatzeko la resolución, tal, bueno, dia gauzak previsualizazioen aukerak manejatzeko, pues el límite de la resolución adaptativa, a ver si queremos apoyo de la tarjeta gráfica, hasta qué punto, cuánta memoria. Bueno, ez gea hortan sartuko. Bakarrik utziko dugu horrela. Eta, bueno, el flowchart, que batzutan interesgarria da, baina, bueno, kasu honetan ez da asko ikusten. Hau interesgarria da, subkomposaketa asko dituzunean, eta proiektu kompleju bat daukazunean, honek automatikoki erakusten dizu estrukturaren zuhaitza, edo pixkat gurasoak eta seme alaben erlazioa, ez? Osea, nun dago konposaketa nagusia, eta adar horietatik zintzilikatzen dituzten, beste adar txikiagoak nola dauden organizatutak. Kasu honetan, pues, ez zaigu asko interesatzen, baino, bueno, ariketa hemen dago. Eta azkenengo, la exposición, el iris, hau interesgarria da, irudi oso iluna dituzunean, argi pizkat gehiago emateko. Kasu honetan, kolore hauekin argi gehiago ematearena ez ego esertarako balio, baino jeisten badiogu agia, ikusten, fondoa noski ez dago hor barruan sartuta, ze fondoa esan dugun bezala. Hemen egiten ditugun gauzak fondoari ez dio eragiten, ze gezurrezko fondo bat delako, baina, bueno, hortxe ditugu gure pelotak. Hau, kontuan hartu beti, hau dela visualizatzeko hemen bakarrik. Honek ez du eraginik gero renderizatzeko eta exportatzeko. Eta hemen laguntzeko hemen lantzen zaudetenian. Venga, usten dugun zero. Jalio. Borratuko dut hau, ipiniko dut. Bueno, hasiko. Galderaren bat, nola goaz? Dena ondo? Hasiko gara ariketarekin? Oso azkar noa, oso mantxu, ondo, ulertzen da, apunteak hartzeko denborarik ematen du. Bueno, hasiko gara gauza oso simple bat egiten. Egingo dugu Pong bideo jokua. Típico ejemplo de muestra. Orduan, lehenengo gauza, benetazko fondo bat ipintzea. Ze, aipatu dugu, konposaketaren fondo hori gezurrezkoa dela. Da, visualizatzeko, baino ez dauka txitxarik. Orduan, jarriko dugu fondo beltz bat. Zer egin ez dudala esplikatu, barkatu. Hemen jarri naiz, timeline aldi honetan, eskubiko botoia sakatu, eta hemen daukagu new aukera. Bueno, hemen hainbeste gauzen artean, orain interesatzen zaiguna da solido bat sortzea. Solido batek egingo digu karratu bat, nahi dugun neurrikoa,
nahi dugun kolorekoa. Kasu honetan, beltza egingo dugu. Eta esango diogu, orain hau eskuz mugitu dut, eta jaz dakize tamainan daukadan. Baina botoi magiko honek ematen digu aukera konposaketaren tamainara bihurtzeko. Pak! Ematen diot, ya 1920 por 1080. Hemen daukagu. Programa hain listoa da, ze badakize kolore aukeratzen dugun, eta hemen bere izena ipintzen dio automatikoki. Black Solid, baina orain da Deep Red Solid, baina orain da Medium Royal Blue Solid, la leche. Ja. Ok. Bamentsa daukagu, fondo beltz super txulo bat. Eta ikasi duzue, ja, kolore solidoko rektanguloak egiten. Segiten baduzu beste bat, eta esaten baldiozu, orain estuagoa nahi dut, eta berde pistacho nahi dut, pues, venga, bueno, es un pistacho caducao, baina, bueno, berde da. Eta daukazu hor, nola mugitu dut, sakatuz botoiarekin, behin aukeratuta dagoenean mugitu dezaket arratoiarekin. Baina borratuko dut, borratzeko, delete programa guztietan bezala. Bueno, beltz bat daukagu. Zer gertatzen zaigu? Zergatik hasieran jartzen banaiz, transparente ikusten dut, gero beltza eta gero transparente. Solidoaren geruza, segundu batetatik, 6 segundura arte irauten didalako bakarrik. Nola konpondu dezaket hori? Arratoia ertzetan ipinezkero, arrastratu dezaket. Alde batera, eta bestera. Orain, bete dut, 10 segundutako konposaketa hau, fondo beltz batekin. Venga, beste new, eta orain zer nahi dugu? Shape layer, una forma. Zergatik ez dute zer ikusten? Kapa honen aukerak ikusteko, hemen zintzilikatuta dagoen botoi honetan sakatu behar dut, eta hemen agertzen zen Contents i Transform. Transform da, kapa guztiak daukate el Transform. Transform da aldatzeko kapa guztien ezaugarriak. Posizioa, rotazioa, tamaina, bla, bla. Baina kasu honetan, formak dituzten ezaugarriak aukeratzen dira hemen, en content. Hemen gauza asko egin daitezke. Baina, elipse, rektangulo, estrella, tal, milaka gauza. Kasu honetan, rektangulo bat nahi dugu. Zergatik ez dugu rektanguloa ikusten, bakarrik puntu batzuk, besterik ez. Falta zaigula esatea zer relleno eta ze marra nahi dugun inguruan. Ematen badiogu marrari, daukagu automatikoki marratxuria, hor ikusten dugu marratxuria, eta hemen agertzen dira aukera ezberdinak, ez? Loditasuna, opazidadea, vale. Borratuko dut linea, el stroke. Zergatik, nik nahi dudana da rectángulo sólido bat, relleno, como un pavo. Orduan, ematen diot fill esan nahi du el relleno, eta hemen kolorea aukeratu dezaket. Era berean, beti, hau argiteratzen zaigu, eta venga, verde fosforito. Mugitzeko, orain aldatzeko errektangulo honen ezaugarriak, beti shape layer edo forma horren barruan, daukat hemen el rektanguloa, eta hemen tamaina. Hau lotuta uzten badet,
mugituko da beti proportzionalki. Baina nik ez dut hau nahi. Ni nahi dut rektangulo luze bat egitea. Orduan, egingo dut rektangulo luze bat eta estuagoa nahi dut. Horrelako zerbait. Eta eraman nahi dut pantailaren alde honetara. Vale? Gauza bera egingo dut beste palitoarekin. New, shape layer, trianguletsua, content, rectángulo, un fill, gorria, ez dut gorria nahi. Aprobetxatuko dut erakusteko Photoshopen bezala, edo eta programa askoetan gertatzen den bezala, el selector de color, edo kolore aukeratzeko tresna sakatu eskero, joan gaitezke triangulo honetara, eta pak, esan kolore berdina nahi dugula. Eta automatikoki hartzen du muestrako irudiaren kolorea. Eta hemen gauza bera, venga, egingo dugu handiagoa, egingo dugu estuagoa, eta lehen esan dugun bezala, venga, guazen giak hartzera, konfirmatzeko tamaina berdinakoak direla. Ba, ikusi, ia, bai, badira. A ojo, baina más o menos la clavado. Eta zabalera, zabalera arresago da. Behiratzen dugu hemen balorea, 51. Eta beste 35. Pues hau lodiagoa da. Utziko dugu 35ean, eta horrela berdin-berdintxoak dira. Hau eramango dut pantailaren beste puntara. Ze gehiago behar dugu? Ba, igual gauza bat bilatuko dut. Vale, txatxi. Ikusi. Erakutsiko dizuet pixka bat eredua, ez? Egin nahi dugun irudiaren modeloa edo. Vale, ba behar dugu bi marratxuri eta erdian laukitxoak. Eta hori da jolasteko zelaia. Jarraituko dugu. Orduan, erdaldunak baldin badaude ere, egin parte hartu dezakete lasai, gazteleraz. Osa, sin problemas. Eta euskeraz ere. Orduan, beste forma bat egingo dugu. Errepikatzen dugu prozedura, baino ni ari naiz ja pixka bat liatzen. Daukat fondo bat, forma bat hemen, beste forma bat hemen, eta orain hasiko naiz zelaia marrasten. Nola ezberdinduko dut zelaiaren zatia. Bueno, nik erabiltzen dudan trukoa da asko jolastu labelekin edo kapa bakoitzaren kolorearekin. Koloredun laukitxo horretan jarri ezkero, eta eskubiko boteari eman ezkero, agertzen zaizu kapa horrek izan ditzazken koloreak. Honi esaten badiogu fondoa osatzen duten kapak laranjak izango direla, pumba. Hor jarri dut. Hori laranja izango da. Rektangulo bat, esan dugu, ez du esan nahi kapa horretan egiten dudan guztia laranja izango dela. Da bakarrik hemen visualizatzeko eta kapa horrekin
lotura daukaten visualizatzeko elementu guztiak kolore laranja hartuko dutela. Baina ikusiko duzue nola hemen fill eta kasu honetan bai esango diot txuria nahi dudala. Bueno, txuria baino berdeska. Horrela. Eta hemen ipiniko dudala, pues ya está. Truco, atajo de teclado, importante. Hemen ditugu ja, 1, 2, 3, 4 kapa. Geruza guztiak aldi batera, aldi berean aukeratzeko, Ctrl A. Eta harrapatzen dituzu, selekzionatzen dira guztiak. Nik kasu honetan nahi dut, zelaia osatzen duen kapa honi, ematea pixat, bueno, bultzada bat beruntz. Usten dugu hemen fondoan. Egal fit, dena ikusteko, hor dago. Guazen, goiko partean horrelako beste rektangulo bat ipintzera. Nola egin dezakegu azkarrago? Duplikando kapa. Kasu honetan, egin dezakezu uste dut hemen en layer duplikar. Ez dakit hemen dagoen. Errexena da kapa gainean jarri, Ctrl D. D de Dinamarca. Eta D de duplicar, obviamente. Eta egiten du bikoiztu. Bere leku berdinean, aurrekoa dagoen leku berdinean jartzen du, baina mugitzen badugu, goiko partera, ñaka. Ja, baditugu bilerro. Eta falta zaigu erdiko puntodun marra. Egingo dugu beste shape layer. Esango diogu rektangulo bat nahi dugula. Esango diogu zabalera nahiko estua izango dela, baino luzeera bai nahi dugula leku batetik bestera. Eta esango diogu stroke linea bete nahi dugula, edo linea kolorekoa izan nahi dugula. Hementxe, ikusten duzue, egin didala, marra, txuri bat. Ikusten duzue, bi errektangulo hauen gainetik pasatzen dela. Hori zergatik da? Kapen ordenagatik. Goiko partean dauden kapak, behan dauden kapen gainean ikusiko ditugu. Nola bidaltzen dugu marra hauen atzera? Ba, hemen kapa hau hartuz eta jaisten dugu. Eta ikusten duzue, hemen ja ez dela ikusten. Lehen hemen zegoen, pok, eta ikusten zen, eta orain hemen dago, eta ez da ikusten. Gainera beste gauza bat egingo dut, jarriko diot kolore laranja. Jakiteko ari garela futbol zelaia edo ping-pong zelaia marrasten. Ze gehiago? Ba, hemen, stroke barruan, badago aukera, bueno, bai, loditasuna aldatzeko, kolore ezberdinak hartzeko, hartuko dut hemengo kolorea, baina badago gauza oso interesgarri bat, puntuak sartzeko, edo lineala ez egiteko. Ikusten duzue, neukanen quarter, a cuarto de calidad. Horrela dena pixelatuta ikusten genuen, baina fullari ematen badiot, ja asko sobete ikusten dut. Ordun, esango diogu egiteko zergatik egin du horrela? Pizkat, karo, zergatik ez daude lerrotutak rektangulo bat delako. Hemen bi marra daude.
lerrotutak erakusteko zabalera 0 izan behar da. Rektangulo bat izatetik linea bat izatera pasatu behar da, eta horrela lerrokatuta daude. Hauek dira puntutsuak, eta hau dira beraien arteko distantzia. Gutxi gora bera, badaukagu. Ping-pong zelaia. Eta orain zer falta zaigu? Pelota, ez? Pelota, lehen egin dugu pelota antzeko zerbait. New shape. Eramaten dugu gora. Bai, normalean beti sortzen dira kapak aukeratuta daukagun kaparen gainean. Orduan, kapa berri bat goiko partean sortzeko, hobe da, goiko geruza bat aukeratuta izatea, eta hemen esatea nuevo, shape, eta listo. Eta hau da, borobil bat, edo elipse bat. Hemen agertzen zaigu elipse bat, zergatik ez dugu ikusten? Behar dugulako el rellenito. Hor da. Betikoa, honekin hartzen dugu muestra de kolor bat, eta hortxe daukagu, pilota. Mugituko dugu, pilota mugitu dezakegu, bai, herramienta hau hartuz, aukeratzeko gezitxoa hartuz, eta arrastratuz. Kontuz non sakatzen duzue, ze ertzak hartzen badituzue, deformatzen duzue, eskala. Eta erditik hartzen baduzue, igual mugitu dezakezue el eje, edo, ertza. Orduan, egiteko ponjol las bat, egingo dugu. Ja, hasiko gera animazioak egiten. Horretarako keyframe bat jarriko dugu. Pilotaren, geruzaren lehenengo fotograman. Amaia galdetzen du, gero bideoa zintzilikatuko dugun. Espero dut grabatzen egotea YouTube, ze bestela galduko dugu. Son los riesgos del directo. Eta egia esan ez dugu inoiz bideoain luze batekin froga egin. Pero bueno, bestela hementxe izango gara zalantzak soluzionatzeko. Oso azkar baldin manoa esaidazu, Baina, 2 minutu falta dira txalokadarako eta asmoa zen sortzitarako bukatzea. Así que azkar, keyframeen asuntoa. Posizion, hemen jartzen dugu, edo edozein lekuan, nahi duzuen lekuan, eta hemen sakatuz, en transform, hartzen dira. Punto de anclaje, posición, escala, rotación, opacidad. Posizioarekin jolastuko dugu. Ematen diogu botoitxoni, eta mugituko dugu onaino. Ematen dio puntutxoni, eta utziko dugu hor. Zer gertatzen da? Bere posizioa markatuta gelditzen dela hor. Orduan, urrengo fotograma edozin fotograman beste keyframe bat sartzen badugu, geldituko da registroa bere posizioarena. Horrela sortu dugu animazio bat. Lehenengo posizioan keyframe bat sortuz, eta bigarren posizioan beste keyframe bat sortuz. Orduan, mugitzen da. Distantzia handiagoa baldin bada keyframeen artean, mugimendua suabeagoa izango da. Bai? Bi, eta egin dezakegu horrela.
pa, pa, eta pa. Txaloka hasi da, Vale. Daukagu bukle maravilloso bat. Baina, niri esaitasko gustatzen, ematen duen borobil mugimendu hau. Ez da angularra ikusten. Da kurbak ematen ditu. Zergatik da hori? Keyframe hauek, adibidez hau, mugitu daitezkelako, eta daude horrela dira kurbas bezier, eta kurbas bezier beti saiatzen dira mugimendua leuntzen, baina kasu honetan nahi dugu mugimendua bortitzago izatea. Orduan, mugitzen ditugu lerro hauek, nola mugitzen ditugu? Sakatzen badugu besterik gabe, bi ertzak mugitzen ditugu. Kontrol sakatu ezkero, alt sakatu ezkero, mugitu dezakegu horrela. Orduan, interesatzen zaiguna da, hemen movimentu askoz bortitzago eta angularra izatea. Eta kasu honetan, gauza bera. Eta kasu honetan, gauza bera. Hop. Ulertzen da. Eta orain, aurre visualizazioa egiten badugu, pak. Ikusi mugimendu askoz naturalagoa dela. Izatez hemen, atrabesatzen dut, hau. Eta hori ez dugu nahi. Paka. Bueno. Hau da, pong bat. Falta zaigun gauza bakarra da, palitoak mugitzea. Palitoak mugitzeko, makitxo hauek mugitzeko, gauza bera, posizion, keyframe. Beste posizio batean, mugitu dezakezue bai eskuz, edo bai, balore honetan arrastatzen, edo balore honetan eskuz beste balore numeriko bat sartzen. Eta hor, a ver, que no nos metan gol. Ez naiz konturatu lehen, baina hemen ere palitoaren gainean sartzen da. Orduan, ajustatu behar dugu pixkat horrela. Buklea egin alizateko, niri gustatuko litzaidake, azkenengo keyframe hau, barkatu, nago palitoan. Buklea egin alizateko, gustatuko litzaidake, printzipioz, hemen bukatzen da konposaketa. Orduan, buklea, loop eder bat egiteko, beharko nuke fotograma hau, berdina izatea, hasieran eta bukaeran. Horrela, posizioa berdina izango da. Eta fotogramekin egin dezakeguna da, control copy y control paste. Hartu dut hemengo keyframea, eta posizioaren balorea pegatu dut hemen. Orduan, zer izango dugu? Pam, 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 pam. Eskerrekoa da el nervioso eta eskubikoa da el tranquilo.
Errepikatuko dugu prozesua eskubikoarekin. Behan, goian, goian, behan, eta kopiar el primer fotograma, lehenengo keyframea, kopiatu eta pegatu. Badaukagu partida infinita egina. Eta horrela egon gaitezke orduak eta orduak buklean gol bakar bat sartu gabe. Orduan, nire intentzioa da proiektu hau nunbaiten, drive edo, drive batean zintzilikatzea eta bideo hau ondo grabatu baldin bada, bideoan YouTubeko kanalearen deskripzioan linka lotura ipintzea deskargatu alizateko proiektua. Zalantzak gaurkoz ja bukatutzat emango dugu zuzeneko ikastaro hau. Zalantza galderak, iruzkizunak, insultoak, seis espectadores solamente. Esperábamos más, pero unas estadísticas. A ver, galderak, shortcuts. Ahí habría que hacer un especial de shortcuts, porque hay millones. Baina, bueno, bat oso erabilgarria, J eta K. J eta K, K sakatuz, eramaten zaitu, urrengo keyframera. Eta J, aurreko keyframera. Problema, que berdin zaio ze kapan zauden. Erakusten diren fotograma guztiak kontuan hartzen ditu. Orduan, kapa baten keyframeak interesatzen zaizkizu, gomendagarria da iztea gainontzeko guztiak eta gelditzea bakarrik kapa horretan daudenekin. Bai, JK oso interesgarria. Ze fotograma asko daudenean batzutan zaila da klabarla eta egotea justu erortzea behar duzun framean. Bai. Nork irabaziko du partida oso galdera ona da. Nik uste dut tablasen geldituko direla. Baino, gauza bat, urrengo ariketarako, Ibon, urrengo ariketarako hartu dezakezue proiektu hau eta egin partida bat nun norbait irabazten duen, edo norbait trampa egiten duen, edo norbaitek, jo que sé, eta igual hasta kontadore bat jarri dezakezue. Bueno. Sí, hay un retardo de 1 minuto. Con Twitch va bastante más ligerito. Pero he visto por ahí, cuando estaba salseando con las configuraciones, que hay una manera de retardarme yo. O sea, de retardarme más, de hacerme más retardado. Y eso igual, yo he entendido que todavía lo retardaría más, pero igual es al revés.
igual es que me mete un retardo mío y hace que todo vaya como más pegado al tiempo real. Yo qué sé, probaremos. Hoy ha sido la primera. Ba, hori, begiratu bideoa zintzilikatzen dugunean, eta hor jarriko dugu lotura bat proiektua deskargatu ahal izateko. Ados? Eta adi egon, datorren aste artean, bideo gehiago eta gauza gehiago. Oso importantea da grabatzea. Ze ez dut grabatu programa osoan. Pues ala, disfrutatu orain praktikatzera eta asteartean gehiago. Asteartean ez da zuzenean izango, baino jo que se, ostegunean igual bai. Asmoa da asteartero eta ostegunero After Effects ikastaroarekin zerikusia daukaten bideoak edo jardunaldiak antolatzea. Muxus a todos, eskerrik asko, Larrotxeners zuen parte hartzeagatik.